Audioa berandu dijoa. Orain bai. Historia gertuko alda. Eskuareko joku tipikoa bezala. Vale. Ze polita. Vándalo. Igual ez dut ikusirik historiarekin. Pirata de llama. Sarrera besterik ez da. Sopolita. Ostras. F0. Bueno, trailer moduko bat, nik uste. Super Nintendo bai, hau pazitalko zelan. Hain nintzen ikuste, hain nintzen ikusten hasiera. Bat egon historia o zerbait, bino trailer moduko bat bota dit. Eta ez dakitzein hartu. Orain, Active. Ba, Active. Spoiler. Spoilerra bota behar dira edo spoilerra historia gatikan. Bai, spoilerrak izan dira. Trailer, spoiler, spoiler, trailer. Krono, utziko gu krono bezala. Antzinako gara, hala da. Nere urtiak. Ez dakit zertaz di joan joko, zu jolastu du? Krono. Egunon. Linisville. Linisbell. Zein da lehenen? Ez dakit esaten, ez dut jolastu.
Ez dut jolastu. Uste dut RPG antzekoa dela, bino... Ez dakit. Osa, gehiago Final Fantasyren antzekoa, bino egia esan ez dakit. Millennial Fair. Zer hori da. Efecto 2000. Efecto 2000 engatikan ez dugu lorik egin. Baina gaur ondo portatzera. Hala, muiri. Bueno, honekin korrika. Ezin dut ezer mugitu. Exchange. Igual. Start. Hau atzera uratzeko, Aupa ekaitza. Zelan. Ezin dut ezer aldatu. Bai. Battle speed. Horretzeko dugu. Battle mode active, vale. Kolorea, no sé qué. Bat, bi, ez dakit ez da zer den. B, isa, start mapa, warp, Y-koa, bueno, ikasiko ditugu. A ver, ze kontatzuten, porque ni idea. Ezkena jetxizera. Luka! Bulma dirudi. Oso ondo Luka, vale. Gonbidatu nahuela bere asmakizun berri ikustera. Oso ondo. Allowance. Paga extra. Gaixo altzinen zital. Lean Square. Merkatua. Zera... Ai, nola esaten da Mayor? Lucas House. Horra, juna dugu. Mira dena desordenatua. Osatu ez zaudela edo gaixorik egon ez zerala. Bueno, ba, nire lagun hau hemen ez dago. Eta ezin dut ezer irakurri. Botoi denak sakatzen nahi naz, pero... Atzerata sendatu intxot, bai ez ebez. Ba, hemen ez baldin dago, no nostra dago tipa. A ver, zesaten jendea. Ez, enaiz egon. Ba, segi. 1000 urte tamen bakarrik egiten dela. Tu, hitz egin eri.
emakume honek ez dukun nahi. Buying. Sí, hombre, moen jarriko naiz hori entzutera ez dut nahi. Zila. Ez nahi zora izan. Ai, musika hau zer da? Vale, ba hori itxita dago. Merkatua. Residence ez da neria. Vale. Luka hori aurkitu badu, ez dakit ez da non dagon. Hemen egongo da, igual. Azken einen nun gauza baina tira. Ostra, zuma jende. Nago korrikari direla. Ha! Azte bidea probak. Ez eskerrik asko. Ez dute zer erosi nahi. Ez dute zer erosi nahi. A ver... Hemen inglesez badakizute, ez dut zer euskaratu behar. Ez, Melchor, ez Gaspar, ez Baltasar. Auskolan ondagon bilatzen ari zen pertsona. Vale, dirudinez. Ospatze dute, duela urte asko, irabazi ziotelako Magus. Mago bat Magus izenekoa. Adura 4 urte. Uste du jokoa dijoala... esango dut Josuz denboran bidaiak egitearen inguruan, ala. Hei! Lepoko erori zaigu. Tararan! Tu! Lepoko non dago, dirititi, hemen dago, lasain neska. Noski, hori, zuretzako. Noski, nire lehenengo zita, ez dago gaizki. Benetako gizona. Nire izena da Marle. Eta ni Krono. Hei, kaixo. Vale. Ze broma dago, ez eskerrik asko. Badakizu azken aldiko txutxumuxua? Vale. Vale, edan behar da
Berriz egin dezaket. Beste 10 emate izkian. Beste 5 emate izkian. Ema. Venga, oen bai. Hola, zortziak. Aukatuaren bila. Mendik ze atera naiz. Isa, IL eta R to dance. Zer dira mini jokoa dena. Bakarri mugitzen ari da, Bakarri mugitzen ari da, ez dindute zer egin. Bale, jazta. Prehistoric Dance, oso ondo. Jurassic Rim, oso ondo. Bale, batzutan dantza egite dute besterik gabe. Eta ezin da ekidin. Ez dakit, ze inbadeten, katu bat bilatu, hor dago katua, igual. Miau. Alde egingo zuen hona, ez dakit. Where is my cat? Oraindik ez du balio. Hau zer da? Oso ondo. Lucas Robot Battle Trainer. Bazen garaia. Ies egin dit, bai, bino... Igual egongo da beste tokire batean, miau. Jarraitzen dau. Tu. Ez dit pasatzen uzten. Baina nola ligatzen duen. Hala. Orain bai, robotaren bila. Hau izango da. Gato. Gauzak ez dira egiten opariaren truk. Beat me up. Eta nola irabazi behar zaitut? Ez dauka... Ez daukat item. Ez dago barik paso. Dirudienez... Listo? 10 experiencia punto. One touch point, ere bai. Dirudienez, da pixka Final Fantasy bezala. Bino daukat denbora jakin bat mugitzeko. Honek esan nahi du bizitza ere kendu didatela.
Bai, HP 30. Songo janen antza badauka, Vale, oso ondo. Eta? Hogeita 6. 50 G. Ez dut nahi G-rik. A ber, ez esateate. Indikan ez dutela amaitu, eta geritutzeko. Amaitu prestatzen zerbait. Vale, eta orain baietz. Sondo pasadula, eta jun gaitezkela. Ei! I want to watch some candy. Bueno, pues candy pixkat lortuko. Hala, zen edo erosi. Vale, eska, hartu behar duzuna. Bera bakarrik erosten ari da. Zuk erosi duzu edo nik erosi dut. Eta espero dut ez egitea zerrikeria eta niakatzea. 31 bizitza daukan ez gero, aberrin behar didaten zerrikeriren bat. Karate G. Baietz, enteratu naizela. Baina ondo dago. Igual ez naiz enteratu eta berriro esaten dit. Bazegoen hemendik elixirrak sartzen zituna, ez? Tonic. El Antonio. El Tonic. Restores estatus, restores 50. Hoi da. Baspa, lau. Gin Tonic. Hala, gora. Taban. Nore digo, edonor, adoreri daukaden edonor, superdimensioa probatzeko. Hemen salto egin, eta ona, teleportatu izango zera. Lukaren aita da. Check out that girl's glasses. Hori da politena zuretzako. Lukaren inbentzioak ez dute inoiz funtzionatzen. Uste dut betaurreko ezari dela. Vale, pues Luka. Nontzinen. Pues ez diate utzi sartzen. Noski baietz. Hau zinzonen kapituan gertatzen den moduan, Bart eulia. Ostra. Bai, pues hori da gertatuko dena. Hop onto the left pot. Hop onto the left pot. Venga, jopeatzen dugu. Sistema guztiak. Zeida, ez utzi jotzeari, gauza jotzeari. Txin. Ei! Ondo funtzionatu du. Berri saiatu nahi. Batzutan funtzionatu dute. Ara. Norbait jerloskor jarri zaigu. The Vision of Loveliness. Hau banorbait zelan zeitezkun o entrenador.
Ala, Marle. Hemen gertatuko dire erroreak, seguro. A great big hand. Horrek zesan nahi du, big hand? Esku handia. Haupat, zelan nola dijo hori. Musika amaitu da, eta jungo zaigu pikutara emakumia. Hilda, enbeste lan. Zer gertatzen da? Ai, ez dugu egin metalen txekina. Eta... Toma. Ekaitza buen horra. Hemen ongi. Hemen Chrono Trigger zelan di joan ikusten. Ez dut behin jolastu, ez dakit zertaz di joan. Bueno, ya está, badugu arazoa. Zeus over. Ale, etxera bakoitza. Pertsona galdu dugu, así que venga, kanpora. Eta nik horko lepokoa salduko dut, eta millonario ingo naiz. Habein Luka, adierazi. Hau gertatzen da mugikorra matatzen ez duzunan hegazkinan, horrela da. Horregatik daude metal detektoreak. Hori edo pistola bat, edo shuriken bat. Momentuz gustatzen ari zaidan, bueno, ez da ezer gertatu. Ez dakit, 10 minutora mazkit bueltaka, eta ez da ezer oraintxe ari dire gauza gertatzen. A ber, grafikoki oso ondo dago, eta musikak ondo entzuten da. Oraingoz, ez dut besterik esan. Hau ez da oso zientifikoa, zeingo dugu orain, eltabanos. Luka, nonbaiten ikusi dut emakume hori. Vale, nik hau hartuko dut. Ez. Besterik gabe, hasi naiz, azpian dagona izena du Luka, nere betiko laguna, eta asmakizunak ez? Inventos? Iten ditu, eta bestea da Chrono. Ni kontrolatzen izena da Ilegorria. Saiatuko zera, berdina egiten, venga. Igual suntxitu du pertsona hori, ez da jun inora, bino bueno, tira. Bueno, lepokoa da gakoa, pues venga. Bai, Luka Bulma da. Bulma alternatiboa da. Indar gehiago, ez? Eman behar duzute lehengo indar berdina, ez indar gehiago. Lehengo berdina, zientzia, Bulma mistikoa. Gaixi egin duzute, ze juten da lepokoarekin. Lepokoarekin doa, lepokoa ez da gelditzen, gaixi egin duzute. Haupa Super Nintendoko efektuak. Gelditu honekin. Eta, begiratu finko, eta orain begiratu paretara. Pareta mugitzen zait. Aber kuadrilla zeingo dezue gaur. Bizitzakin, nik ezerrez. Oraingoz, behintzat, ezerrez. Ontara jolastu. Ostratu. Hau, nola ziren hauek? Nola deitzen ziren garlic, ez? Hautatu dezaket zeini eraso. Garlic etzun izena, hola iratxo moduko bat, dragoi bolakoa. Ez, etzen garlic. Garlic agertzen zen pelikula batean, zela
Nameken antzekoa. Garlic zen? Garlic zen, bai ez? Osa, pixkat dende gaizto bat bezala. Eta pilaf ari nintzen baita ere pentsatzen. Pilaf, olako... zera... ezakit baita ere olako iratxo urdin bat. Eta azeri batekin eta neska batekin, ez? Pilaf, etzen. Garlic zen pelikuletakoa pixkat dende gaizto bat izango alitz bezala edo. Bai, uste du baietz. Baina pelikulan bakarrik agertzen da. Bueno. Uste dut, akatuko nautela. 17 bizitza bakarrik. Ostra, oraindik ez dut harrapatu nola funtzionatzen duen ondo menuak. Menua mierda. Ez. Item. Tonic. Haupa el Toni. Antonios. Zaizera. Hori da pilaf. Ze polita den ura ez da? Bikaina. Nik ez dut ikusten. Patata tortilla jan. Bi egin dituzula irakurri dut. Mastodonen. Oraingoz dakidana da, beko barra bete arte ezin dudala eraso. Patata pakete osua. Oso plano hori ere, bai. Eta bi ezberdin zergatik egin dituzu, bata... Chrono Learns Cyclone. Bata tipulakin eta besta tipula gabe, o... Ei, toniko bat. Otro Toni, Antonio bat. Power Glove. Hori ez da neseko zera. Ekilikoa. Tipulana neri bidali. Neri biak gustatuko zaizkit seguro. Pendant, horrutziko dugu. Eta Power Glove, can be used. Can be used, Chrono eta Marleren gatik, vale? Pues jantzi nahiko nuke. Bandana. Bandanak ematen du Power B, Speed bat, eta Power Glove, Power B. Tamen daukagu Power, indarra, Speed abiadura, Hit, ze izango da. Jo, bino distantzia, ose, magia, evasión izango da. Estamina defentsa, igual. Hit igual izango da defentsa. Bia jarri, bai. Bia jarri. Bi tortilla hobeto. Normalean gauza gehiokin nahiago izaten dut, bino arazorik ez tipulakin. Bueno, probatuko dut Power B jartzera. Mira, futbolean jolazten, hau? Hori ere etxaila da. Claro, baina abiadura gabe gutxiagotan erasotzen dut. Horrek ere erasotzen nau, zurekin jolasen ari ziren eta. Hala, zurrupatzera. Beste Antonio bat. Horra azpian jartzen du, ez dakila ze garai den, horra agertzen da, horbean ezkerreta agertzen da zera esango dut. Galdera ikur bat. Gustora, bueno, hasierako JRPGak bezala, egia esan
dirudienez borroka maila, oza, borroka gameplaya nahiko interesgarria iruditzen zait. Begiak izten zaizkizu, aspertzen ari zaitu dalako, edo nekatuta zaudelako. Ez dut registratu nahi. Orduan, ez dakit zer esan. Oraingoz, bueno, ondo. Non nago, ergelazera Kingdom of Guardia. La Guardia? La Guardia izango da, vale. Magusen arma, zera... Anekin noski bai, ez anekina. Magusen haude izango da, iragana, eta noiz Magus horren aurka borrokatu ziren eta irabazi zuten. Millennial Fire, hori ez da existitzen, claro. Oraindik ez duten Magus irabazi. Queen Lini aurkitu dute. Mira, hor pertsona berria sortu da. Goizeko os... Ezin gara saltu... Hau pallados. Toma, The Explorer. Pues toma. Venga. Zahardo bitxat. Hori espero, laster lotera joate zela ordu egin ditun kurtso putuak egiten. Bai, klan bikaina hori ere bai. Amesten duzuna esan. Bueno. Aurkitu dela, bai, aurkitu dute. Oaintxo bertan esan diate aurkitu dela. Katedral hortan, vale. Pues... Zealet, baina Mysterious Force. Auskalo zer den, bino dirudienez, hotel guztitan olakoa dago, edo estatu guztitan olakoa dago. Residentzia. A ver, zesate diaten. Millennial Fire, hori karo, ez dakigu. Efecto 2000-en festa, ez dakigu zer den. 600 urtea da. Eta nile neon 1000 urtean. Noiz amaituko da guda. Ze kurtxotan nahi zera? Ze kurtxo putoak egiten nahi zera? Bia txetatu hau. Dart Gun, Karate Gi, Bronze Helm, ez dakit zerbait erostea merezidun. Iron Blade, diru, osea, indar gehiago izateko. Bi bakarrik igotze ditu. Ale, agur, pailazo. Ja, aitaren itxu daga. Banta. Star Warsekoa. Honek egiten du lehengo kanpaia. Oso ondo. Oso ondo. Manipulador de alimentos, contención física eta contención emocional. Eta manipulador de alimentos nondik dator, hori? Katedralera edo gaztelura. Hemendik ezin du jun. Zenan Bridge. Magus Army Trusted. Sir Cyrus, Miley Cyrus etorri arte borrokatuko dugu. Daukagun guztiak dira, ze txuloa. Urratzeko efektua. Batzu jaten laguntzen zaie. Vale. Cathedral.
Ostra, monjak eta dena, Osea, munduan zera pake nahi dugu edo munduaren zati bat, jajaja. Oso ondo. Organ recital. Eta ze organo. Norbaiten gorputzeko atalak edo instrumentua. What delicious? A ber, diren vampiro batzuk hauek. Delightful looking humans. Bai, zera, aber izango den benetan brometan esan dut, baino... Pixat makabra hemengo jendea, Claro, esan didate, aber nahi dudan gelditu organu rezitalera. Ez dakiden organoa musikala edo organo pertsonen organoa. Ze gainera honek esaten du hace what delicious delightful looking humans. Hau da, segurazki hauek jendea jaten dute, hori dago implizituki ez? Oso zintzoak dirudite. Gure norbaiten gorputza talak, bale. Hori ez eta rapatu. Guardia Forest. La Guardian gaude. Hemen ze jartzen du? Ze zailaen hori irakurtzea, txo. Guardia Castle. Ahí ama. Txoritxuak. Zerbait egin dezaket abiadura handitzeko. Eskapo egin du? Ez. Ostra, amabi. Pokemon 2.huts. Norbaiten galtzerdia, osea, esku gabe dago. Igual Antonio bat hartu behar dugu, Hori, edo igual diru gutxigo gastatzen dut, jungo banaiz loitera. Non zegoen in? Ona. Yes. Ez dakit gorde dezakedan partida. Tek hau izango da. Cyclone, dash, slash, skill points. Nik nahi dudana partida gorde, txo. Hau izango da, hau da. Ez dituzten sartzen. Igual kanpoan. Edo hemen, akaso? Ez dit partida gordetzen uzten. Eta hemen? Hemen bai, The Queen Returns. Eskerrak, zer bestela. Hasi gera. Leku berezietan eta overworldean. Cyclone. Bia. Mira, nik azfarrez. Ez, horri ez, nik idatxoari jo nahi nion. Naztu naiz. Orain bai. Beste Antonio bat irabazi dugu. Hemen zerbait dago. It's a trap. Mira, bata besteren gainean igotzen dira. Segunta nola mugitzen diren biei ematen diet edo ez.
eta 6. Holaxe, vale. Lau touch point. One power tab. Ez dakit ez da zertarako balio duten gauza hauek. Zer da power tab? What is power tab? Give me power tab. Power gehi bat. Jokoa nahiko guai. Itxura dauka, oza, behintzat ari da gauzak. Eta gehitzen zaio honi. Oza, imagino gastatzen dudana beretzako zuzenean. Bai, zergatik ez. More power. Hala. Hala dirudi. Nik uste dut guai egongo dela. Orain ikusi beharko dugu pixkat aurrerago. Oraingoz ez dute zer gauza hondirik egin, bino bastante ondo aurkeztu ditu gauza guztiak. Aurkezten ari da gauza guztiak. Kontu orain power bat gehiago daukadala. 30. Lehen zenbaken dut? 25, 28, hola. 29. Naiz gelditu ora, zikloia egiten duenean, zenbat kentzen dudan. Maia zigo naiz. Maia zigotzean, bizitza egotzen da, nidea jo, ya sabe. Monster drope da shelter. Eta non dago el monster? Shelter zer da? Recover HP, MP eta save points. Eta item... Save points. At save points. Vale. Baina hori erabili dezakete donon? Armor, helmet, weapon, accessory... Ez du accessory bezala. Ekipatzeko da dirudi, baina ez daukat aukerarik. Item jartzen du, eta ez equipment. Pam. Bai, bino ze gastatuko da. Hau da, hasierako tokia, esango nuke. Hemen ez zegoen ezerrez. Bale, gastatzen dela. Zerbait atzean uzten badut abixatu, Mendik ezin naiz joan. Ostra, kostaren zait, Geldi. Magus Trooper ez lasai. Ganaiz hartu gola zuzenean. Stamp Collection. Hoi zer da, seioak. Netaz farrez ari direla. Lin errebina. Aurpegi hau. Nere laguna da. Zeu zer arra dago, tiponekin. Badakigun orden. Forgive me, my lady. Oso ondo, baina lehenengo komunetik pasa behar dut. If you want to rest... Noski, I want to rest. Bai, meses, siestatxo bat. Ze emulatzaile erabiltzen duzu? Super Nintendo Minia.
Barruan daukana, ez dakit zein den. Zer gertatuko da. Zertan ari zera? Begiak itxita, azpian. Kontsolatxo edakozu, bai. Zenan Bridge suntxitu dute. Bai, badakigu. El the Queen, ez dut inor lagundu nik oraindik. Miley Cyrus komandantea, bale, oso ondo. Dola marrute juntziran, eta ez dakigu non dauden, oso ondo. Bai, berez kontsola horrek emuladorea dauka, berezkoa, eta instalatu daitezke emuladore gehiago, kupelak aztertu. Oantxe noa. The Chef. Dira mozkorra. I'm hungry. Ezin dut mugitu. Hemen dago Ciudad Canaria, oso ondo. Bai, pues emaia zute pixat. Upper left corner of the left table. Tu, txuti. Salad power stew, hyper kabob, izango da kebab. Kebab nahi dugu, ez? Kebab. Hiper kebaba. Hoi ama. Pam. Hoi durun bada. HPMP. Zeo, no? Ice cream stuff that Queen Lini wants so badly. Ice cream. Vale, orain harrapatu dut. Ice cream. Izozkia. Claro, ez dakite zer den. Orduan gure... Hain mundu guztia da. Kapitaina, where's the supper? A ver, mundu guztia dago hemen borrokan, así que lasai kapitaina. Ez dauka denbora jateko, nik beti dauka denbora jateko. Ixo. Nik esango dut. Noiz. Eta nor. Bueno. Kupeletan ez zegoen ez errez? Edo badakizu ekaitza kupeletan zerbait dagoen. Ez du farra egiten jigel esaten du. Ez dago ez errez. Hemen ez errez, hemen ez errez. Me la he jugado, pues, triplea kanpora. Jigel bai, osea... Erreginak esan nahi duzu. Nola ditzen zen, aztu zezkit izanak. Oso ondo. Hau da erregea. Nik ez dut ino salbatu. Canciller nola da euskeraz? Ez esan du? King Night Quarter downstairs to the left. Ez gora. Gora. Eta canciller hori nola junda? Kantzillerra? Eta kitxo. Gora goku naiteke. Vale. Menezin dute zer lapurtu. Eun G. G zer da gold.
Igual da Gil. Holako beste kaxarraro bat. Ezin ditut ireki. Hala, gorago. Kantzillerra. Zurekin hitz egin txo. Besterik ez. Kantzillerra. Sneaking, non? Kanpora. Etzen hile morekoa leno. Kantzillerra dezentea. He goes to the cathedral every day. Barkatu bino, handeik nator. Eta ara baldin badoa, arraroa baino arraroa izango da. Eta listo? Listo ka listo? Fijo zela beste torrean. Ay. ¿En qué torre? Puesto recto. Hemen izango da. Hemen ez dago ezerrez. Barkatu? Bera jetxi naiz, nahi gabe. Gora egon nahi nun, gora. Antonio bat. Hemen ez dago ezerrez. The Queen awaits. Ostra, mongolka a tope, ondo ensaiatu, atxo. You say the Queen. Hemen beste pista bat ematen digute. Orain gazteago dirudiela. Hemen zaude. Utzi pakean. Oera. The Queen awaits. Venga. Oera. Uy. Urbildu gehiago guapi. Ezin dut gehiago urbildu. Jingle bell. Engainatu zaitut, ezta? Ni naiz. Lini edo Lene? Helene. Marle, orain Marle jartzen du berriz. Bagenekiela. Banekin etorriko zinela, noski. Katu bat salbatu dut. We save... Bueno, ez dut esango. Eskerrik asko krono. Eta orain dena berdea. Zeo zer gertatzen da. Zer gertatzen da. Suntxitzen ariko banintz bezala, sentitzen naiz. Help me, Krono. Please, help me. Ai. Bagenekila baizera, bere izen astu zenuen. Bueno, baina banekin hortzen. Hau da begiratzeren nintzena, banekin hau zera kofre bat zela. Bueno. Ez. Ze esango diot? Ez dugu ezer egin. Bai, ez dugu ezer egin. No. Eta orain zer? Berriro ez dut nora jun. Krono. Tipa agertu da berriz. Luka, nondik zatoz? Bainezka desagertu da. Bulma. Pentsatzen nuen bezala. Oso, no?
Izango dela bere alaba ez, dino bere oinordekoa nola esaten da? Descendiente nola esaten da? Princess Nadia. Nadie lo sabía. Marle da Nadia princesa eta da descendientea. Beste bat, ondorengoa, eskerrik asko. Claro. Nola ondorengo agertu denez, inorrez da jun benetakoa salbatzera. Claro. Orduan, gure laguna ez da inoiz existituko. Ze logika, Bueno, Lini salbatzera, linea temporala salbatzeko. Venga. Tau. Vale, oso no. Guardia Forest pasa behar dut baita, bazpa gordeko dut. La Guardian gauza arrara gertatzen dira eta The Queen is gone. Ara. Handiot ba. Eta nola kontrolatzen ditut biak? Besterik gabe, lehenengo rekargatzen dena pasatzen dio kontrola. Horri ez jo. Krono pixkat azkarra ba. Touch pointena oraindik ez dut harrapatu, hori zer da touch erasoak egiteko. MP use. Igual izango da touch berriak ikasteko. Vale. Touch berriak ikasteko izango da, ez egiteko. Egiteko MP, magia erabiltzen da. Gauzak ez dira aldatu. Epa. Zer aurkitu duzu? Hairpin. Ha! Hori lehen eskatu gutena. Ya estamos. Beira zer ziren. It's a trap. Ai, maitasunak. Eragin gaitu. Nagaete. Hostia, azkarri bili behar da, bestela erasotzen gaituzte. Zergatik honen entzaizkit biak agertzen. Bai, akatuko duzu ez da. Nagaete slow spell. Bueno, orain
oraindik azkarrago naiz. Biak aukeratu ditut. Vale. Slow berriz. Euskela, pentsatzen beste zer izango zela. Berdinari erasoko diot. Slow. Ez dakit nik slow asko egiten duen, Imaginatzen dut slow izango dela barra kargatzearena, baina ez dirudi askorik aldatzen denik. Segunta hurbil dagoen edo urruti dagoen ezberdin erasotzen du. Zagat gehiago. Hola bai. Nagete. Beste bat? Beizera. Gainera honek ezberdin hitz egingo du. Enbentza dute erregina salbatzeko. Dirt! Horrela esaten inglesez. Bai, noski. Eskerrik asko salbatzatik. Afro. Ez, jun. Go with the frog, noski. Frog is good. Ez da berorika. Nola izena du? Frog. Vale. Serio, frog. Go with the frog. Pues frog. Osea, imaginatu pertsona berri bat ezagutzen duzula eta zuk jartzen diozula pertsona horri izena momentu hortan. Osea, jendeak aldatzea izena seguntaz pertsona ezagutzen dituzten pertsona berriak. Hau joleike. Joleike. Osea, kronok badaki zera jotzen. Oi, ama. Beira. Aber diren... Aber txetatua dauden ime fulminan. Mira froge, nola suntzitzen duen. Flame Toss, Dual Tech Fire Wheel. Dual Tech izango da lehen ikusi duguna, bat baino gehiago erasotzen duna. Hor erdian jarri da. Diablos. Combo. Ez dut egingo combo, ez dut gastatuko combo. Luka eskaz samar dago, bai. Out of Luka.
Antonio bat emango diogu. Orainkoz, nahikoa. Hirurogeita hamabi kentzen du, frogek. Antonio bat Kronorentzat ere. Eta hauek Nasher. Mira, ze ona. Zurrupatzera. Revive bat aurkitu dugu. I hate pretending to be human. Vale. Hauek jandituzte, jandu du jendea. Kancillerra hartu dute. Bagenekin. It look like Magus, zer? This is rich, osea, harrapatu dute. Eta Magus, zer esan dute? Ez dut irakurri. I failed. Hauek monstruak izango dira, ezta? Un G. Eter. No, ez zegoela. Jakra, nor da Jakra? Sí, hombre. Nengoen ba. A ver, combo horiek. Ciclone. Combo. Lentos. Ba, ez dakit combo hori egiten ari diren, Igual MP-rik ez daukatelako. Ez dut manuelik irakurri, Antonio bat behar dugu. Agian Luka ez zegolako prest. Biren artean ez dituzte egiten. Like stars and flowing airs. Bertsolaritza. Magus gure eroia.
Speed belt. Defender. Venga. Speed belt. Luca Frog. Honek zer ematen dio, Speed B, Vigor B, eta Sige Scope. Show enemy HP, hor utziko dugu. Bulma. Power Glove. Hor utziko dugu. Ez zigute ustean juten, Diablos. Hau palantxerra, espaldiko. Nola dijo hori? Irabeko zurbiltziren. Eta zelan, nik lehenengo aldia da jolasten ari izena. Hori ez du nakatu, hori ez. Bueno. Diablo gehiago gentzen dute. Uste nun Diabloari eman niola, baina bueno, harrapatuko dugu hori. Nik aurra hasi dut eta, bueno, iristen naizen tokiraino. Krono, Slur, Kut. Dual Tech, igual Dual Tech ikasi behar du lehenengo. Eta orain ikasita dagoela. Lantxerra nola egiten dire konboak? Zer ez daukat ideiarik nola egiten diren. Vale, ezin dugu. Gordo, adibidez. Bi pertsoneak erasotzeko prest egon behar direla. Eta ez zeuden, 3 ziren prest. A ber, gero saiatuko naiz berriz. Ez. No, ez. Dena daude prest. Ez daude prest. Orain bai, orain zein da konboa. Fireguir, ai, la virgen. Vale, ulertua. Vale. Azpikoa da hautatu behar dudana. Ez goikoa. Goikoa da bakarrik egiteko eta azpikoa da doble hori. Vale. Oso. Ulertua. Eta... Maiden Sweet, Tonic, eta beste eterro bat. Secret Nagaete Bromide. Banekien ba. Soldaduak. Isha Strike. Vale, ulertzen ari naiz. Hala, pikutara.
Oza, hola jarraitu. Breath of Fire jokatu duzu. Breath of Fire. Breath of Fire, ez. Ez. Ez dut jolastu. Ze ba? Erreferentziaren bat edo? Beste RPG bada. Hori da lioli gehiagi jaten duzuna gertatzen dena, ez da? Breath of Fire, ala da. Ala da. Maiden Suit. A ver. Karate G, Maiden Suit. Berdin gelditzen da. Defense hamar, Maiden Suit hobeagoa da, nola akizu. Zenbakek aldatu dira? Defensa 22. Hola? Goian ezkerrean, ostra. Nintzen fijatzen ari, behan ari nintzen fijatzen, power ez dakiz eta ez nun eskerrik asko. Baina power galtzen dut, ez dut power galdu nahi. Vale. Eta beste item hori arraro hori? Naga no sé qué? No sé, Naga. Hori ezingo dut. Steel Saber. Krono bakarrik. Eta aldatzen da 25-era. Bastante gehiago. Eta dauka 19. Guzti dakigu dontzeia jantziek ezpata gelitu itzazkete, hombre, noski baietz. One power tab, more power, we need power. You are humans, bai. Meze salbatu. Hemen gorde dezaket, kontatzen du gordetzeko toki bezala ez. Luca la peluca. No, berriz agertu dira. Stop! Ostra, eta txumakiak egiten eta dena. Igela ez zer? Esan dudan zerbait? You are humans, bai, karo, igela ez da human, claro. Bueno. Beste batzuk.
Baina toke bat ez dena. Ile horia non dago? Baitut, ez, suntxitu da. Bai, hori ondo atera zait. Oso hurbiltze duen, eta oso ondo atera zait. Igual merezi du Antonio pare bat. Haiek mugitzen dira, zu mugitu zaitezke, ez? Ni ezin dut mugitu. Hau zer da? Gordetzeko izango da, yes. Ni ezin ez mugitu, edo ni dakidan ezin ez mugitu igual bai, pino ezakit nola. Ara, it's a trap. Ze guai. Eta misoiek. Batera gelditu dela. Ke ba. Bira. Hori hautatu nahi nuen lehenengo. Vale, toke bat esakatzen dugu bino zaila da jotzea. Hau sakatzen dut edo ez? Ostra! Bueno, ez dit ia ezerken du. Pertsonai bakoitza gelditzen zaio grabatua etxai bat. Bai, hori mugitu da, asko mugitu da gainera. Miss. Eta etxera. Luka level up. Zerbait dago. One tonic. Ze jartzen du hemen. No entry. Osea, yes entry, ez da? Bilatu beharko dut beste... Beste kalabera interruptore horrekin segurazki sartuko nahi da. Beste bi. Miss. Tiro miss. Beitu faiatzen duenean juten da pikutara tiroa. Ez dago gaixi. Zema detalle, Abrilo dago. One shelter. Shelter zetzen. Power tab. Kronori emango diot berriro. More power.
Eta power tab hemen ez da gertzen. Ez da gizar izango den. Berriro gordeko dut, bazpa. Uste dut, behan jartzen du zenbat aldiz gorde dudan. Aber, badagon zeo zer hor beldurtientzako, nire zelako beldurtientzako. Save number 5, mamboa bezala. 7 gorde puntuetan sendatzeko. Ah, bai. Eta menera bilezak. Denak? Everything. Azkenak 3 harrapatu ditut. 2 bakarrik agertu zaizkit, bino. Ez dago, jola. Eskerrik asko norbait, bide batez, hori abixatzaren. Iron Sword. Bronze Edge. Honek irekiko du atea orduan, honek jetxi ditu arantzak. Arantza balantza. Eta horrek atea sortuko zuen. Betik. Jesus. Horrek ez du hostiarik antzen. Ai, besteari emanen nion. Horri bai. Ah, vale, perfecto, oso ondo. Miss. Orain ezberdina jartzen du. Ez dugu MP-ri gastatuko. Hauetan... Aupai argi... Chrono Trigger, bai... Hola... Hasi berri, ez dakit, orduak eramango ditut ja, baina... Metxe, lehenengo gaztelutxoan. Hauek ere ez dute bizitza hola gehiagi. Kronotra frogen bi golpe eta etxera doaz. Ba, ondo, gustaren nahi zait. Dena oso nahiko simpleki aurkeztu dute, errex, gauza bat bestearen atzetik, naiz galtzen ari. Alderdi hortatik, bikain. Eta, bueno, borroka oso dinamikoa da, ondo dago. Kuriosa da.
Ni behintzat ez dut olako hori jolastu. Uste dut berandugo Final Fantasy batzuk atera direla honako sistemarekin. Eta ziren bentzu, beha, dirri egiten diotela, titibiztan zaudelako dute, izango da. Biak akaso. Ez, orain hotza ondiegia egiten du, titibiztan aritzeko. Let's save. Tazio bali madago baitare, kaixo. Prepare yourself. Prepare my ass. Lene etorri izan bagina. Frog. Maiestatea. Kontu. Hoi izango dela kanciller, gezurretaso kancillerra, Tazio spoiler. Useless to fight. Kantzontzior. Benetako forma. Nun zaiz jolasten Super Nintendo Minian. Jokuak sartu izkio, mazki. Itxusia. Jakra. Ez zait txisterik bururatzen guen jakra. Combo. Ez, honek combo ez. Honek eraso. Eta honek flame toss. Draw. Rekuperatu nahi diteke? Bai, item horiekin. Isha Strike eta honek Flame Toss. Nik uste dut hori dela honena. Nire spin jakra nire attack. Inorrakatu gabe, mesedez. Too close, can't counter attack. Hasi gara berriz. Bueltaka, paintball bezala, oza, pinball bezala. Venga. Guztot gehiago itxen behar dudala eraso normalak ez erabiltzeko. Egun hori hartzen zaio, nakatzen du. Agur. Ez gealetzen nahi nuena. Slot cut. Horrek zer egiten du. Zail dago, Pentsatu behar da aldez aurretik zer egin egin. Vale, bastante desiente. Bino gelditu naiz Antonio gabe.
Eta ia suntxitzen hau. Eskerrak bai batzu nitun. Chronok slash ikasi du. Hypnowave. Hypnotoad eta Hypnowave. Bikaina. Eskerrik asko, Frog. Salbatua. Ez horregatik, Frog. Lagun bikaina zera. Bai noski, lehenengo hau sakeatu behar dugu. Mid Ether. Zer da hori? Real Chancellor. Ia zu gabe bagoaz. Hala, gaztelura. Eta honek ez dio galdetzen bere buruari zergatik beste line bat zegon. Criminal Justice System, osea, polizia sortu behar dute. Desgrazia. Frog, mesedez. Maite zaitugu. Sepuku egitera dijoa. Eta ez da zapagurik geldituko. Berdina beti. Your timing was perfect. Princess Nadia. Igual goian egongo da. Abestirik onena zein oraingoa. Mira. Ei, Marley. Cold, dark and lonely. Nere gela oraintxo bertan. Hiltzea bezala. Aurrekoa. Ongi etorri, Nadia. Bai, ez duzu ona itzuli nahi. Bai, zure bizitza salbatzearren gurea jokoan jarri dugu. Zituen engainatu nahi, ja, hori askotan esatu hoi didate. Ai, Nadia, bai, ja. My father is King Guardian, the she. Eta hori nola dakit egia esaten didazula. Oso ondo pasa dugu, bai. Oso, beti entzute dut hori. You have shown me around the fire, right? Nola ez, bai, noski, bai. Oean ondo. Nere oean... Ai... Krono de Fanta Payer. Fanta ordaintzailea. Real Queen is safe, bai, noski, neska. Hemen lan guztia egiten dut nik, eta zuek neri arpa jotzen. Zer duzu bate? Ez zenun oean esan nahi? Zer esan nahi zenun? Ez dela zure errua. Frog. Etzaitela jun. Ai, ama. Bai, kriston antza daukate egia da. Frog, mesedez.
You have potential. Si daukatzu baino indar gehiago, payaso. Bai. Bueno. Eta orain zer, nora jun barra daukagu. Bai. Ondo idatzi dut esan izena. Excuse me, princess. Ba, dirua, emaidazu dirua. Bazpare, sendatuko naiz. Nik ondo esan dizut, esan nahi nuena, baita ere. Siesta, noski. Beira. Den gauza da, ez dagoela zer eginik. Ez? Hoain zein behar dut. Igual... ezakit, zer egin. Paketes. Bai, ez dugula ezer gastatuko. Amaika gendu dira. Boom. Tamarlek beste zer dauka. Karategi baita ere, da gauza horiek, pero... hits ematen dio. Bueno, egia esan, itemekin ez naiz gehiagi preocupatzen. Hau ere, oraindik ez dute konpondu. Denbora eduki duzute, Frog made across by swimming, Nik ere badakit. Me uste dut ez diatela utziko saiatzen sikiera. Ta, igual beste aldera joan behar dut frogaren bila. Marlenen arkua brontzezkoa da ez dakit nola disparatzen duen. Bai, ia da. Osea, soka ere brontzezkoa baldima da behintzat jai dugu. Through the Canyon, Through the Inn. Ez, nahi etena da. Hau berdina esaten diate. The Queen has been through a lot. Oso ondo. Magus, baina Magus beste tokiro ematean dago. Imaginatzen dut, jun barko dudala, beste aldera norbait, ez berdina esaten didazu. Berdina esaten didazu. Igual gazteluan zeo zer gertatzen zait esploratzeko. Zer beste aldera jun ezin banaiteke? Gazteluan. La Guardiara berriz.
Eh... Bira, lehenengo misa. Edo dodge, edo eskibazioa. Marle lehen aura. Lehen du altetx aura whirl. Horen egin behar duzuna zer da, regreso al futuro. Imaginatzen dut, baietz, bino... Zeitzultzen naiz, lehengo tokira? Osea... Igual bai, igual horrek zentzu gehiago du, ez? Lehengo mendira itzuli. Jesus. Ollaskoz, Twitterrak. Twitterrak. Animazioz beteri daude, pertsonaiak. Tasio naiz, kaixo denoi, zegoaia jokua ze polita, titik freskero, bejon deizula. Kaixo Tasio, eskerrik asko, mendi pasatziatik. Ez daki jokura jostatu zeran, lehendikan edo. Ixa ez laz Twitterrak akatzeko jolena. Egia esan guai dago, itxura ona dauka. Itxura bikaina dauka jokuak egia esan. Ba, mendira guazen. Trus Canyon. Hostia, ez dute pakean utziko, Irurogeita boziatxo. Pam, pim, pam, pum. Gero seguro egongo dira txisteak Frogekin. Frogek jungo da etorkizunera eta seguro egongo dira txistak bere hizkuntzarekin. Aizu, hau ze izan da? Jotaru. Inoiz ez, Manjaro Zitalzio Masterrezean jokatuko dut. Tasio naiz oraindik imaginatu dut. Manjaro Zitalzio. Berriro kirofanora sartu dute, Ez dakitze gertatu zaion. Linux mantenduko duzu, Tasio? Ordenagailuan. Hemen bada zeu zer. Ba ez du zentzurik, ze hemen ez dago ezer, ez? Eskubira. Bale. Ostra, ia bueltatzen naiz, Call me Marle. Tara. Pixat. Doraemon. Bueno, ez izan da gehiago Sailor Moon edo Sakura, Venga, salto. False modesty. I call this thing Gates, Bill Gates. Portal bat da, claro, bai, atea. Toki berera, baina beste era batean, oza, beste aro batean. Ateak dire very unstable, bai, Bill Gates bezala. Teleport device, bai, nahi duzuna. Gate key.
Da bai, segurazki daukagun lepokoak aktibatuko zuen. Venga, dena barrura. Jup. Ei, gure garaia. Zuli gara. Zagatik ezatu zen ere etxera, afaltzeko. Venga. Oso ondo pasadu, bai, ia hil gara, baina oso ondo pasadu zu. Eta ia hiltzera zu, nire gelara etorri zera. Chronobia Gentleman, bai noski. Fantapire. Bena, Krono, bai, naski, neska. Ez dakit hori ikutu nahi dudan. Ikutu nahi dut hori, berriz. Liada. Vale, ez, toki berera goaz. Vale. Toucher of Things. Vale, venga, vuelta etxera. Ezin dut erosi berriz, honi erosi nahi nizkion gauzatxo batzuk. A ber, bere etxea zein da Gaztelua, no? Eta bira, katedrala ez da asistitzen. Guardia Forest. Pentsatzen nun, zerbait izango zela. Ez dut zenbat bizitza daukaten ikusten, beste emakumea ez daukadalako. Bueno. Hitake, ez dela. Shitake, berez. Horre txistea dago, ez? Maskulinoa direlako. Totoro juntzaigu. Nola gustatzen zen japonesei espata katana jartzea beti. Zer egin du? Ez errez. Bikoitza, 128. Zer da? Eta japoniarrak ez direnei, bai, mundu guztia. Abian Kaos. Citazio. Nola dijo a Zitalko, zure kirofanoko ordenagailua. Zer gertatzen zitzaion, zergatik itzuli da kirofanora. Konponduta. Posten naiz. Zer gertatzen zitzaion. Ez dakizu, mirentzen pizten, o... Ez dakizu egia esan, bueno. Defektos. Nena ez montatu garbi dut berriz jarri, eta funtzionatu du. Eta berriz instalatu, utxetik. Zea raroa. Nire uste duzu hardware gauza izan dela? Ez que berriz instalatzea oso arrara da. Ezin dut inora joan mendik ez?
Wifiaren kontuak. Abducted, ez lasai. Kidnapping Princess Nadia, bai. Nik baitu dut eta ona etorri naiz atera. Terrorist. Bueno, nori ari diozute kaso egiten. Wi-Fi kendu eta gruba instalatzen, baina ez errez. Zube Linuxen berpizkundea. Zatik kendu behar duzu Wi-Fi. Ni Wi-Fi dakat, bino gruba saltatzen dit bakarrik. Nire kasuan gruba daukat. Eta listo, Wi-Fi bakarrik saltzen naiz ematen badiot F8 o F10, naiz horitzen zer den. Zergatik epaitzen ari naute? Hau zer da? Auzitegi nazionala? Edo zer txorra gatikan... Bueno, en fin. Pierre. Abducting Princess Nadia. Bere kabuz etorri da. Sua. Ostra, goitik bera urte batzutarako. Zitazio judiziala. Guillotina. Egia esatera. Premeditated abduction of royalty. The question is, did the kidnap Princess Nadia? The answer, objection. Ez. Eta etzen abdukziorik egon. Laiztezun epaitegi gokoenetan. Hori da, printzesak galdetu zidan neri. Zer esango diot, ni izan naizela edo Marley izan dela. Zer esango diot. Abokatua mesedez. Nik ez dut ezer egin. Eta just it. Marleri etzaio zer gertatuko. Eman erantzun zuzena eta kitxo, okei. You were the one that bumped into the princess, barkatu? Technically true. Hori agresioa printzesaren aurka. Nik uste dut baloia nortzeukanaren arabera. Uste dut izan dela falta en defensa. Objection. Honek ez dauka zentzurik ez. Osea, errelevantziarik. We have nothing to hide. Neskatxa bat.
Ei, katua ekarri dit. Eskerrik asko ona izatagatik, ez da zer neska. Motive. Nutzegon arrazoirik. Ransomware. Hereford didn't you, did it not. Ez. Baina izango du zerbait lepokoaren inguruan orain, ez? Ez. Orduan zeregan zeukan interesa. Witness, please. Nere begiekin ikusi dut. Oso urduri nago. A veces amar duzun. Ah, ze guai! Osea, zuzenean jun naiz horren bila, berari hitz egin aurretik. Erabiltzen ari dira, egin ditudan gauzak merkatuan, igual esateko jokalariari, egite dituzun gauzak, eragina daukate jokontan, ez? Ze ona. Guilty, stand to the left, innocent, stand to the right. Not guilty. Guilty. Ai ama. Not guilty. Guilty. Zenbat dira? Pantailen azpialdeko pertsonak oso HD bide batez. Not guilty. Bai. Not guilty. Guilty. Ostra, askotxo dituzu, Salbatu naiz? Not guilty. Thank you, Your Majesty, Your Highness. Irudaiz solitary confinement. Vale, pues nire gelan bezala. Hala, eraman ezazue. Minutu bat. Kontu errege datorrela. Eta printzesa bat bezala. Kantzillerrari utzi eta aztu egin duzuna. Bagoaz. Bai ama. Krono. Gustatu aiz asko, momentu hau. Bira ze guai. Haize bola batek hori eramango luke, zirtzart. Ia ze tristetu ahi joan krono. Game over kredituak, ez. 3 egun itxen behar dut, ez? Super Nintendorekin piztua. This terrorist. Hey. Nola 3 egun ejecutar? In the system. Zer gertatzen da kanziller honekin?
Korrupzioa. Vale. Hau, nire gauzak igual. Ah, bueno. Espada eta guzti hori utzi didate, perfect. Bazpa, horreko dut. The trial. Ei, lasaitu. Vale, txo. Bi egun. Hemen zeo zer egiteko aukera dago orduan. Hogei segundo despistatu naiz, ez dakit hogei segundo despistatu zeran, Igual pare bat gehiago. Hala, a jugar a pala. Bai, not guild izan naiz, eta kantzillerrak esan du, que nahi dela Txina. Exekutatu behar naudela. Ez da guztiz igotzen, horri esan nahi dazu. Eta ugetxita? Hau igotzen da. Ez da gehi igotzen. Baina nik horiek nahi ditut. Orain ate joka da biltza. Enaiz altxako. Segundo bat, Vale, hau da jendea etxean edukitzaren abantaia. Lavadora amaitu zait, eta, bueno, pues arropa atera behar dut. Así que ez dut asko tardatuko. Nahi baduzute itxoin, edo bestela itxiko dut eta irekiko dut hemendikan 10 minutotara. Edo itxoitu eman azute. Ez daukat lo único pantalla bat itxoin arazteko. Ez dut itxiko. Utziko dut horrela, utziko dut, eta hemendik 10 minutora itzuliko naiz. Eta dagona, ba hemen dago, eta bestela, pues, eskerrik asko hemen egoteagatik. 10 minuto. Musika jarri dezakezu.
Paul Lu. Kaixo, Paul Lu. Ongi etorri. Uste dut jarri dezakedala, bai. A ber. Join, Ostra, anuntzioak. Ez dut anuntziorik nahi, zergatik agertzen zait txoin, Zergatik nire Firefoxak ez dauka adblockerra, de repente? Horrela dantza edo tontona egin dezakegu. Ideia bikaina. Guatxa, altarratzeit kargatzen kristona, Nahi duzute horrela, edo nahiago duzute Gabi de la Mazaren zerbait jartzea, abez agertzen den. Bueno, lautziko dut. Oantxe nator. Entzuten da? Bai, ezta? Bai, fijo baietz. Bai, ze daukat audio eta... Hola ere, ezta? Perfecto. Orain arte.
Kaixo... Zela popa joti. 10 minutukoa, junta torri. Uste dut, askotan, kaixo bide batez, berriro kaixo. Askotan, eta kaixo polu bat. Askotan ikuste dut, eta gaur ere ikusi dut, nere etxeko lehiotik, ikuste dut pertsona bat, pertsona ez dut ikusten dana gaming aulki handi bat, eta norbait jolasten bideojokoren batera ez dakiana zein den, askotan antzeko bideojoko batera jostatzen ari da, eta RGB argiak. Eta ez dakit zuzenekoan dagoen beste pertsona bat den, edo nor den, bino oso kuriosa, ze jokatzen du argiak piztuta eta RGB argi batzukin hor diskoteka bat izango balitz bezala. Oso kurioso. Etxe gehiago segurazki. Blue Shield. Eta nola zuntzitu behar ditut hauek. Slash. 0. Akatuko naute, hauek akatuko naute. Bat. Zeitxuen behar dut. Igual mugitzen diren arte itxuen behar non. Ula, 250 emezortzi. Besteari eman denei. Hemen alde batera bestera. Ez dakit nola jo nahi dudan, Hau ere ez da guztiz irekitzen. Eta hau? Hau bai. Hau, etorri nahi tokia da. Ez da toki bera. Eta ezkerrean decedent. Irteteko toki badago. Bai, zulo badago. Ez dakiana da, claro, eske erdia bakarrik irekitzen baldin bada, eta ez dakit zergatik erdia bakarrik irekitzen den. Zulo bat behan, kaka egiteko igual, eta zulo bat goian. Eta norbaitek hortik eskapo egin du. Kanpotik sartuko zara gero. Eskalo. The prisoner is escaping. Honek kikiltzen zaitu?
Ze hausaz giratzen da. Ti, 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 ti. Hau denak eraso eta fuera total, akatzitut toke batez. Txorakeri egin beharrean. Men barruan ez dago ezer, ez? Bira, nola da, Iron Maiden. Men beste bat. Eskubira jongo naiz lehenengo. Ea zera aurkitzeeten. Eta denak akatzera. Dena den, eskapo egiteagatik ere bronka otako jate. Bira, hemen zegoen guillotina eta guzti hori. Nitonik. Lagundu nazazu, benga laguntzen zaitut. Fritz. Eta nola dakizu ateratzen, zergatik saiatzen zera bakarrik atetzen, dakizu nola zoazen eta. Bagenekin, gertatuko zena. Bueno, malau. Igual merezi du bizitza rekargatzea. Gin tonika, bai. Antonio! Antonio! Bat edo bi. Jolaztea torri era. Let's go. Eta orain gordetzeko toki bat. Hotzaitun duen. Eta armadura. Que dura, la armadura. Karate G. Eta honek, hogeita hemezortzi. Hide cap. Ez daukat besterik. Eta hauekin zeiten dut orain itxoin berriz. Hor pertsona dago. Hilda. Ditxajua. Esan mugitu arte ditxo behar dut, Jo dute.
Atzera bota dire, niri tokia uzteko. Pam. Hemen sartuko naiz, edo jungo naiz beste aldetik, aber zer dagon. Ni gustatzen zaidena begiratzea, bazpa. Aber zer dagon. Ui. Eta orain, zalantzak. Ha, eta orain zer? Atea edo hau? Venga, hemendik. Beste aldetik? Ez hemendik. Hortik, let's go. Ez dakit zer eskalatu daiteken eta zer ez. Beira. Komunetik bera. Toma, ja. Bira nola nortzen ziren gauzak. Lode sword. Lodokoa izango da mierda bat. 35. Pam. Eta baina ezin atera. Vale. Leon de profesional. Epa. Kuriosoa. Ondo jokatu ere ekaitza, oraingoan. Mango diegu, hau ere bai. Esperientzia pixa gai egotzeko. Zatoz. Ea nola giratzen den krono hurbil baldin badago, Mira, beste Antoni gin tonic bat eman digute. Antonio! Eta orain bai, heldu da gure garaia. ¿Qué pasa, payaso? Uy. Mira gure laguna. Blow this joint. Barkatu. Let's blow this joint. Hori ez da guazen erretzera porro bat. ¿Ves? Let's blow this joint. ¿Ves? Tangear repair body damage. Tangear. Vale. Prevent damage by landing and fire. Osea, tanke bat topatzen badugu, lehenengo Mid tonic.
Bost Midtonik, oso ondo. Burua lehenengo. Zer izan da hori? Pues tankea. Dragon Tank. Ea kantzontzillerra. Ze pozi da hon. Slashak denari jotzen dio. Nio, gauza da lehenengo buruan jo behar niola, ez? Ondo berrogeita da. Ostra, kentzen du, Tonic pixat. Energy is stored in the wheels. Jesus, take the wheel. Buruan ematea da honena. Head repairs damage, bai. Damage. Igual ingo dana kronorekin jo. Beste tonikoa behar dut. Please don't die. Orain bai egin dezakedala kombo, orain merezi du komboa egitea. Nik uste. 40, Itamar, ba espada. Jesus take the wheel, Grinder horri jotzea igual dauden dena. Bueno, igual ezin da mugitu, ezta? Listo? Bai. Fatality. Konpondu azkar. Ez dakit ni konpontzeko bezala dago. Aio. Ala kantzontziller. Stop. Princesa, orain kasu ingo diote, jantzita dagota. Berdea, ez zaizu baino ondo gelditzen,
Nere laguna da. Berriz, kantzontziler. Venturing outside. Gorroto zaitut banoa. Eta arropakin zer egin duzu. Goazen krono. Hala. Ai. Zein behar dut? Ixo. Silence, silence. Ez dut eskapo egin. Ja, eta zein behar dut. Aha. Itxoin. Gaitkei. Ez dut erabili. Beste pertsonak egiten agian nadia baki nola eskapatu. Ez dirudi. Hautatu ditzazket. Ez dirudi. Abira, ze hona. Ez, aldatu ditzazket Luka eta Marlen artean minio krono ezin dut aldatu. Ui. Ai, ama.
Ai, ama, eskubia jo nintekeela. Venga, pasen. Salto, salto. More. Vale, gero arte. Ez dakit, toki askotan agertzen da, kaja bat bezala, bino dago, ez dakit, magikoki giltzapetua nolabait. Eta ez dakit zer izango den. Lugal aurrerago jakingo du. Toki esentetan agertu da. Ei. Non gaude. Etorkizunean indar batekin atzera. Beira. Etorkizuna. Trandome. Magic the Gathering jolastu zutenek bueno, ez da Thran, da TH-ekin. Poluzioa. Got any cash? No. Truce dome ez dut entzun, hau da Trandome. Enertron. Vale. Sartuko gara. Baina gozea dugu oraindik. Kingdom. Zertaz ari zera. Agian jolastu nuen onain, hostia, me suena. Izan liteke. Duela zenbat jolastu zenun. Hauze dome zen, Bangor. Eta ni, horra agertu naiz ez? Bingo Bangor, laboratorio 16. Duela 15 urte, oroitzeko moduan. Beste baten konetatzen izan eduki mota berria da niretzat. Mila esker Polu hemendikan pasatzagatik. Eta, bueno, gustatu bazaizu, hemen zegon jende guztia begiratu zen denok noiz edo noiz zuzenekoak egiten ditugu. Badakizu non aurkitu zuzenekotako jende gehiago, euskaraz egiten duten jende gehiago? Pasako dizut bestela, Bazpa hemen dakazu. Hor behiratu eta hor
ikusiko dituz zeintzuk gauden zuzenean, euskaraz. Eta, bueno, beste pertsona batzuen streamak. Estole tonik, kago la leche. Nere gin tonika. Eta, bos hori, eskerrik asko eta hurrengora arte, ea pasatzen zera. Ez dutakatu? Zema bizitza daukate hori ba. Vale. Igual horren aurka jo marrintzen lehenago. Ze horrek rekuperatzen ditu beste guztiak. Toniko lapurtzaena, ez zait bat ere gustatu, Beste lode zor bat. Hemendik ezin dut jun. Puto. Lode bow. Ez dakit zergatik diren lodozkoak, baina tira. Gehiago kentzen badute, aurrera. Orain bai lehenengo atzekoen aurka. Lode ez da lodo. Ez da tierra o lodo, lako zerra, ez da lurra. Zer da, lode? Nik uste duen zera rollo lurra horako zerbait. False friend batean hori nez. Lo demás no importa. Vein Lake Deposit usually Metalliferous. Adjacent rock formations. Ah, vale. O sea, tipo... mota jakin bat. Vale. Eskerrik asko esnekin. Esperatu sumendia. Suzkoa baldin badira, ez dakit gauzan dirik egingo dugun. Metal eskopetak dituen zeo zer. Begiratu behar izan dut lehen. Eskerrik asko begiratzeatik. Zenbat ikasten den. A ver, zerri hori... Ai, mamuak. Magiakin eraso behar dire hauek. Eta magiari baldi banago, ze?
dira mierda horiek agertu direna? Ester. Ez didate pasatzen uzten. Miss. Guai egon da hori. Zan magiakin bada reposile jaten du. Igual iten badut Cyclone Slash horrek ere kentzen dio? Bale, dozein tech kentzen dio orduan. Ez dela magiari gabe gelditzen bagera gureak egin du. Hola, bat abestean onduan. Goikoan egin behar nuen, tala, denei ematen nien. De hecho, tontoan egin dut, ingo izan banu normala. Listo. ¿Ves? Izan banu ziklon normala. Akatuko nuten berdin. Barkatu? Eta slash bai, horrek bai kentzen dio la magia delako, igual elementala delako. Elemental, mi querido Watson. Zaiatzen banaiz aurrera juten, esaten dit, ez, hemenik ezin dut. Hori bueno, pasa bera Harris Dome Harris da router mota bat Nortzara zu Nongoa zara Bai, gotorri da to the west Bai Bai Mutante horiek akatu ditzazkegu Bai Robot Wards Nola bizi zerate horrela Protodome Lunatic Robots in the area A ver Death Piketik ez urbiltzeko All man living there Bueno Hungry Hordeko dugu honekin hitz egin ondoren ez
Beyond the Ruins, zein behar duzu diruarekin. Ez duzu non erosi. Ezer. Bai, zergatik ez. Inor ez da itzuli. Bueno. Janaria gongo da hemendik. Tipo hauentzako, a ver, zer da. We need a password. Bira gainean nago. Curioso. Ezin da. Aduntza jun. A ber gora. Mendik izango da. Alarma. Alarma. Executing program. Venga. Guardian Beat. Beaten gana jugora lehenengo. Igual beste bat agertuko da. Ez, ondo egin dut horiek. Suntxitzen lehenengo nik uste. Oso gutxi kentzen diot. Bost? Utxa! Ez dio zer kentzen horrek. Slashek kentzen dio. Zerrikeria. Hiru can join together for a delta attack. Ala. Bai, horiek suntxitu behar dira nahi eta ez. Kentzen dute, Berrogeita lau. Horrek ere asko kentzen du.
Markatuko aldo. Honen bizitza ez dut ikusten, Batzutan kritiko egiten dute uste dut. Batzutan baiestak botatzen du zerbait brillokin. Eta kasu hortan ere, breakdown. Zentzitu hor indu bi jo izan baritu bezala. Luka level up, Marle level up. Oso ondo. Ai, ez, gora jo nahi. Eta hori izango da, beste tipuan nahita. Zerbaitek gaizki usaintzen du. Refrigeration must have failed. Korona begira. Zer da hau? Azia. A ber, zer dago idatzia paperean. Arratoia estatua baino gehiago da. Badaki hemengo sekretua garrapa ezazu. Igual goiko arratoia tazari da. Hor dago arratoia. Eta nondik aurreratu beharko nuke. Osa nola posible dut aurreratu. Bide bakarra baldin badago. Bide bakarra dago. Azkar egitearekin ez da nahikoa. Ez dirudi nio hobetu nezake. Vale. Una vez gabitzen da bai. Press and hold L and R and then press the A button to access the secret passage. L, R eta A. LR batera, ez? Edo hori da password hori. Aurreko password hori.
vicinity of the stop room will be attacked. Este Mideter, horietako bat. Mendik ezin dut jun, ezta? Ez dut ikusten zemak entzen diodan. Egot mundu guztiaren kontra aurka borrokatu. Kronos level up. Nere gana datorra. Mamu gehiago. This is the info center. Computer honendi dago. Eta zu nola dakizu honen inguruan, ala, venga. East of Arisdom. Where's the way? Empire State, hor dago. Hortxe. Protodom. Marle ez ikutu. 1989. After hours, after destroying. Horrek suntxitzen du dena igual. Zer da, monstro bat. Horrek suntxitu du dena. Labos ari da mundua suntsitzen.
etorkizunean gaude. Historia aldatu behar dugu. Zuk diozuna. Bai, neska. Hala, aurrera. Together we can do this. Protodomera. So. Berriz ikusten da. Bueno, behintzat aukera emate dizu berriz ikusteko. Mira. Como la voz. Zer da, begi handi bat? Arantzaz beteriko begi bat edo lako zerbait. Efektua goi dozta. Denekin borrokatuko dut. Eta hemen nagola. Bentsat bizitza rekuperatu. Iritsiko dira 1000 baino gehiago edukitzera. Bizitza, seguro baietz, ezta? Hor badago Krono, Luka, Marlet izenen ondoren toki gehiago. Beste digito bat entzat. Protobi. Hainaiz LR eta bateri eta ari ematen, baina ez dut funtzionatzen. Eta honek zer esan nahi du? Honek zeireki du ba. Vale, LR da besterik gabe hori horren kodea, ondo egiteko kodea. Nik orain zein barut itzuli eta jazta. Ez dago besterik hemen egiteko. Bizkorra dira hauek, Itzuli kendu dizkia zuten toniko guztiak. Batera zegoen hori. Hemen ez dago ezer. Lehengo mamuak.
Eta azkena. Krono dago MP gutxirekin ja. Bueno, baina itzultzen banaiz goian badut MPA magia rekargatzeko makina. Vale, besterik gabe. Itzuli gara. Eta, zer deskubritu zute? Hau dela gure etorkizuna. Doan, bai, dena doan. Non dago janaria? Lortu dugun bakarra. Aziak, Enertron holdout. Bizirik iraun behar duzu. Mugandik ezberdina zera. Ondo gaudelako, bai. Healthy, got a nice ring to it. Protodomera goaz. One bike K. Zer emango digute, bizikleta? Jet bike. Askoz nahiago jet bike bat. Stay healthy. Eskerrak bultzatu daitezkeen. A ber. Ze ordu dira? Ostia, 8. Igual hemen utziko dut. Egia esan, gustatuko litzaidake gehiago jolasten jarraitzea, baina igual afalduko dut eta hola ez dut suntsituko nere burmuina gorde dut, ezta? Lightning, fire, water. Ez naiz fijatu hori zegoenik, hori igual da dituzten boteren gatik, edo hori hortzegon lehendik ere bai. Gorde dudalakoan nago, Beyond the Ruins, bai. Vale, alde ondatikan listo. Ez dakit inor badagon zuzeneko egiten edo Twitcheko zera itxi dut. Twitch. Ez dakit norbait daukazuten. Hortik bueltaka, hemen daukat Twitcheko asuntoa. Fijatu naiz orain, alertak eta dena egin daitezkeela Twitcheko webgunetik. Igual aldatzen dut nire stream element eta dena jartzen dut Twitcheko webgunean eta listo, eta hola ez nago beste programekin. Inorrez dago. A ver.
Nik ere ez daukat beste inor. Zer esan behar nun, zer moduz? Zer moduz krono? Zer moduz krono trigger? Neri gustatzen nahi zait, gauza da, ez dakidala... Ez dakit, ikustea ondo dagoen, edo ez dagoen, edo interesgarria den, gehiago hitz egin beharko nukeen, ez dakit. Jolasteko gogoa sartu zaizkit, guapo dago. Posten naiz. Eta nire aldetik gehiago komendatu beharko nuke, uzten ditut, suposatzen dut inglesez badakizutela, nik lode ez nekin, eskerrik asko ekaitza, baina testua irakurtzeko uzten dut testua poliki pasatzen eta garrantzizkoena bakarrik aipatzen dut. Ze egon behar baldin naiz euskaratzen dena, igual garunak eztanda egiten dit. Bino tira, nire aldetik ondo, edo... ez dudan nahi da jendea aspertzea. Jendea aspertzen bada, pues jolaste dut nire kabuz, eta listo. Bino, bueno. Zeo zer bauzut esateko, esan orain, edo isildu betiro, ez, edo esan beste une batean. Gaurkoz, nik esango nuke, listo. Ez dut uste gero zuzenekoa egingo dudanik, uste dut afaldu, eta titibista kam, mesedez. Horrek pixkat lotxa ematen dit, kamara jartzea. Egin dezakegana jarri kamara, rollo pareo moduan... No, pareo ez, pareo da bakarrik zilborra. Jarri kamara tititara eta aurpegia eta beste guztia libratu. Eta in streamina goiko kamiseta gabe. Ez dute egingo, kriston hotza egiten du. Leno Marlek esan duen bezala, oraintxe bertan nere gela hotza, iluna eta bakartia sentitzen da. Inbarko nuke baita ere, beste zentsuratu guztia ikusi nahi duguna izan ezik. Perfecto. Inbarko nuke baita ere beste pantalla bat, holako hasiera eta amaiera pantalla bezala, baina oraintxe nator batekin edo horrelako zerbait. Segituan itzuliko naiz, edo orain itzuliko naiz, edo holako zerbaitekin, berriro ere technical difficulties, berriro ere zera gabe gelitzen naiz, edo ikusgailua amaitzen baldin bada, edo dena delakoa. Behiratuko dut beste Garou Mark of the Wolveseko pantailaren bat, eta zer zen esan dudan, ez dut ikusi bueltatu zarenean. Ikusgailua. Garbigailuan asuntoa. Garbigailua jarri dut, eta ahaztu egin zait jarri dudala, eta zera... bizilaguna etorri zait, bizilaguna pixukidea etorri zait, esatera, hori, lavadora amaitua zegola, garbigailua amaitua zegola, eta arropa atetzera irten naiz. Hori izan da. Baina ez dut jarri nahi pantalla bat ikusgailua, oso espezifikoa da. Así que... Listo. Bani joala. Banoa afaltzera, afaria prestatu, afaldu, eta egongo era. Ea datorren astean, ez dut uste bihar, baina ea astelenean edo denboratxo bat daukadan kronorekin jarraitzeko.
eskerrik asko, eta eskerrik asko pasatzen duten guztioi, eta urrengora arte. Aio!